2014 urtea, entzun dugun bezala, Eskozia eta Katalunian etorkizunaren urtea izanen da. Etorkizuna erabaki ahal izango duten urtea. Erabakitzeko eskubidea gauzatuko duten urtea. Hala ere, ohartu behar dugu, bi nazio hauetan jogatzen ari diren prozesuetan, bi eredu desberdin ikusten ari girela demokraziaren ikuspuntutik. Britainia Handiak onartzen du Eskoziarrek beraien etorkizuna erabakitzeko eskubidea daukatela. Aldiz, Espainiak ez die Katalanei eskubide berbera onartzen. Eta zentzu hortan, hegoaldeko Euskal Herritarrek ere arazo berdina daukagu gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea egikaritzean. Demokraziaren oinarrian dagoen eskubidea, errealitate bihurtzeko, Espainiar estatuaren oztopoa parez pare agertzen zaigulako. Era berean, frantses jakobinismoa ere oztopo bihurtzen zaigu Ipar Euskal Herrian. Hemengo eragilen artean adostu estatus instituzionala indarrean ezartzea ukatuz, Frantziar estatuak, Lapurdi, Baxe Nafarro eta Siberoako herritarrei haien geroaz erabakitzeko ahalmena ukatzen die, erabat. Ukazio honen aintzinean, abertzaletasunak indarrean segitzen du Ipar Euskal Herrian. Herriko hauteskunden emaitzek erakutsi daukuten bezala. Beraz, eskualerian ere testu inguru propioa eta desberdina izan arren, hori da jokoan dagoena. Euskal Herriaren erabaki eskubidea. Baina baita ere, Euskal Herritarron erabaki eskubidea. Euskal Herrian lan, bizi eta erabakitzeko eskubidea. Borondate ahotzen gainetik, Euskal Herritarrek gure etorkizuneko jendartea nolakoa izanen den erabakitzeko eskubidea bilatzen dugu, bai iparraldean, bai Euskal Autonomia Erkidegoan, bai eta ere Nafarroan. Eta eskubide hau gure ekimen politikoaren erdigunean jartzeko engaiamendua eginik, ondoko aldarri hauek egiten ditugu nazio mailako aliantzan bilduak giren Abertzalen Batasuna, Alternatiba, Aralar, Eusko Alkartasuna eta Sortuk. Lehen puntuan, Euskal Herria estatu izaiteko asmo tinko eta xede ukaezina dugun herria girela aldarrikatzen dugu. Euskal Herrian, Europan, munduan, nazio buru jabea izanen dela aldarrikatzen dugu. Neolako bazterketari gabe, independentziaren bidean lan egitea eta urratsak emaitea, eguneroko arazo eta premiei erantzunez, hau izan behar da abertzale guzien ibilbide horria. Euskal Herriaren eraikuntza gure helburua dela berresten dugu. Gaur egun, Euskal Herria bi estatuen artean zatiturik aurkitzen dugu, errealitate bat da, baina errealitate zapaldua, eta zapaldua alde askotarik. Zatiketa eta ukazio guzi horien gainetik, engaiamendua hartzen dugu, Euskal Herriaren eraikuntzaren alde, hau da eskubide kolektibo eta norbanakoen egikaritzetik, erabakitze eskubidea praktikarat eramanez. Euskal Herritarrek askatasunean gure etorkizuna erabaki dezagun. Ze paraje aproposagoa gure konpromisoak, guztion konpromisoak, Euskal gizartearekin berresteko larrezoro baino eta aberri egun honetan guztiok batera. Euskal Herriak benetako bakea eta konponbide politikoa aldarrikatzen ditu. Irabazlerik eta galtzailerik gabeko bakea. Desberdinen arteko elkarbizitzan sakontzen lagunduko duen bakea. Hori da, hemen gauden guztiok, gure egunerokoan, gure lanarekin bilatzen dugun helburua. Eta zalantzari gabe, ekimenarekin, kemenarekin, konstantziarekin lortuko duguna. Ez izan zalantzarik, lortuko dugu. Lortuko dugu izan direnengatik, izango direnengatik. Beraien bizitza eman duten eta eman dutenengatik.
Guztien artean, elkarlanarekin, auzolanarekin lortuko dugu. Lortuko dugu, eta hori da Euskal Herriaren deiadar erraldoia. Euskal Herriaren deiadar erraldoia da euskal presoak, ieslariak Euskal Herrira, etxera. Euskal Herriaren deiadarra da biktima guztien aitortza, finean, gizartearen baketze eta aldarrikapena. Horregatik, gure herriak merezi duen normalizazio sozial eta politikoa lortzeko eragile eta erakunde guztiak engaiatzera hoz, konpromisoa hartzera deitzen ditugu. Gatazkaren ondorioak gainditzeko, eta gainditze horretan denok daukagu ekarpena egiteko. Ekarpena egiteko beharra eta ardura. Zeren, borondate ezak, konponbidea atzeratzea eta sufrimendua areagotzea besterik ez du ekartzen. Eta bide horretan, konponbidearen bide horretan, guztiok gara beharrezkoak. Hemen gaudenak eta hemen ez gaudenak, guztiak. Inor hemen ez dago soberan. Euskal Herriak bere egitura eta etorkizun politikoa bakean erabakitzeko eskubidea da. Eskubidea du, barkatu. Eta eskubide hori, bakearen eskubidea, luzatuz aldarrikatzen dugu 2014ko aberri eguna. Gure eskua luzatzen dugu, bakearen eskua guztien artean normalizazio soziala, normalizazio politikoa lortu ahal izateko. Aldarrikatzen dugun bezala, gure gizarte eredu propioa eraikitzeko eskubidea. Burujabetza bidean pertsonak helburu izango dituena. Zuek, gu, guztiok, pertsonak helburu. Eta hori da, eraiki nahi duguna. Kapitalaren eta merkatuen menpekotasunetik aldenduko duen Euskal Herria eraikitzea dugu helburu. Nazioarteko eredu neoliberalari aurre eginez, gure eredu propioaren alde lan egin behar dugu, guztion artean justizia sozialean oinarritutako gizartea eraikitzeko. Horretarako, Euskal Herriko eragile eta erakunde guztiei, guztiei, lehentasuna pertsonengan jarri desatela eskatzen diegu. Irabazi errezetatik aldenduz, buruan zar desatela, pertsonak gara, pertsonak dira helburu. Eta Euskal Herrian horretaz asko dakigu. Euskal Herrian ohikoak izan ditugu eta abian jarri ditugu beste eredu batzuk. Komunitatea, taldea, norbanakoaren gainetik jartzen ditugun ereduak ditugu, guztion artean eraikitakoak. Euskal gizarteak bere egitura eta tresneria sozioekonomikoaren agintaritza eta jabetza behar dituelako. Eta zer esan? Zer esan gure nortasunaren ezaugarri nagusia den gure hezkuntza maitatuari buruz, euskerari buruz. Euskerak Euskal Herri osoan ofiziala izan behar du, hain sinplea bezain konplexua. Aldarri honen defentsa aniztasunetik egiten dugu, aniztasunaren onarpenetik. Euskal Herriak aniztasuna berezkoa eta beharrezkoa duelako. Hain zuzen ere, euskara integraziorako tresna gisa ulertzen dugulako. Mendeetan zehar, errealitate anitzak lortzeko aria izan delako euskara. Eta etorkizunerako ere tresna baliagarria bihurtu nahi dugulako. 21. mende honetan, abertzale gisa, euskara gure hizkuntza nazionalaren aldeko borroka funtzeskotzat hartzen dugu. Funtzeskotzat hartzen ditugun bezala Euskal Herriaren eraikuntzan eta eskubide kolektibo eta norbanakoen defentsan hezkuntza eta kultura. Horra hor, gure aldarrikapenak, gure erronkak, gure aurrekoen eskuetatik jaso ditugunak eta gure seme alabei errealitate bilakatuta eskaini nahi dizkiogunak. Eta ez izan zalantzarik. Jarrai dezagun orain arte bezala tinko elkarlanean, auzolanean, kementzu, gogotzu,
guztion nahiarekin eta herri baten borondatearekin lortuko dugulako. Lortuko dugulako dagokigun erabaki eskubidea, demokrazia, Euskal Herriaren askatasun haizea bilakatzea. Gora gu eta gutarra, gora Euskal Herria askatuta!